Kaixo hori ni Markel horrekin naiz eta gaurkoan Karakate portua ezagutzera gatoz itzuleko azken etapan igoko dan portu bat. Kasu hontan, korodoriek ez dute igoera tradizionaletik igoko, hau da, Esosi auzotik hasten den igoeratik ingo dute igoeria, eta igoera honek 6 kilometro inguru dauzka 500 metrora heltzen. Hau da, altitudia 500 metrokoa dauka portu bukaeran. Besterik izateko ez momentuz, goazen bizikletan pixkanaka puntu kritiko eta interesgarri xenak bilatzera, kamaraz lagunduta. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying, but I'm only human after all. Bueno, errekuek ezagutuko duzuen Esosiko ermita honetan, puntu honetan asfaltua bukatzen da, eta, bueno, kilometro eta erdiko asfaltoko igoera hori bukatuta gero, eskerrerako bira bat hartu, eta kristoneko penditza batekin hasiko da benetako edo portuko puntu interesgarri xena 4 kilometro bataz besteko 110ko penditza daukan zati honekin. I'm only human after all, don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Eguraldiak bai asko baldintza baldau lasterketian egoeria, ze zementuzko bidea izanez, eguraldiak adibidez oso labankor bihurtu aldau errepide hau, eta orduan estua eta eguraldiak asko baldintza baldabenez, lasterketian egoeria oso importantia izango da kolokazioa orduan azken kilometruetan, hau da, igoera, baina azken kilometruetan borroka egongo da seguruenik lideren artean eta hor ikusteko izango da hor zelakua montauko den. Aipatzekoa da bai, Karakateko baino lehen hau Azurki igoeratik etorriko dela, bueno, Azurki ez da hain igoera konstante edo gogorra, baina penditza izugarriak ditu orduan hori beste faktore bat izango da, hau da, lehen taldia edo, bueno, pelotoia bastante selekzionauta etorriko da, hau da, ja onenak etorriko dira ona, ze Azurki igoeran ez dut uste sprinterrik gelditzuko danik, edo, bueno, gelditzu eskero, igoeran ondo da bizenak, baina bestela, pelotoia bastante selekzionauta etorriko da. Take a look in the mirror, what do you see? Do you see it clearer, or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Hemen ikusten duzuten bezala, atsedenaldi txiki bat dago, bueno, 200 metroko atsedenaldi gutxi gora bera, orduan honek esaten dozkuna da portu hau ez dela pape konstantia. Atsedenaldia oposuta gero, berriz gortu joako aldapia, eta aldapa hori nahiko konstantea bihurtuko da portuko bi paella gogorrenetara heldu arte, eta orduan hor dator portuko punturik kritikoena eta interesgarri xena. Some people got the real problems, some people out of love, some people think I can solve them, Lord heavens above. I'm only human after all, I'm only human after all. Don't put the blame on me, don't put the blame on me. Don't ask my opinion, don't ask me to lie, and beg for forgiveness for making you cry, for making you cry. Bueno, hemengo puntu honetan ikusten zuen bezala, errepidea konpondu edo berritxuen dute zelen zuloz beteta zegoan, eta orduan, bueno, arriskutsua bihurtu altzan lasterketia, ze, bueno, pasatzen dian auto, moto, txindulari, eta, bueno, zaletu guztien artean, arrisku bastante egon altzan, baina eskerrak konpondu dutela. I'm only human after all, I'm only human after all. Don't put your blame on me, don't put the blame on me. Oh, some people got the real problems, some people out of love, some people think I can solve them, Lord heavens above. I'm only human after all, I'm only human after all. Don't put the blame on me, don't put the blame on me. I'm only human, I made mistakes, I'm only human, it's all it takes to put the pain on me.
Ointxe bertan dronan irudizan ikusitxako paelletan, hor dare, portuko bi paella eta bi bira gogorrenak, horre 1,7ko penditza daukagu gutxi gora bera, eta ikusi izan aldo zuen bezala, oso bide estua da hor bai hiru txindulari sartu aldia zela maksimo, baina ez dut uste oso arraroen gojatan hiru txindulari batera junezkero, ze oso gogorra da hor lasai juteko pelotoian edo. Orduan hor izango dugu punturik nire ustez interesgarri xena, eta hor apurtuko da nire ustez, bebai, karreria ze portu honetako punturik gogorrena hor dakagu 1,7ko penditzak. Lekurik gogorrena paseuta gero, aldapagora txiki bat eta 400-500 metroko atxenaldi bat edo, beruzko doian aldapa bat pasauko dugu, eta hor ja azken atxenaldizia edo azken deskanso hartuta gero, azken aldapagora hartuko dugu Kiruetako gurutze bidera arte, eta hor bukatuko dugu Karakateko portua. I'm only human after all. Orduan, hemen bertan, oin gauzen lekuan bukatuko da igoera edo portu hau, Kirueta gurutzean, edo nik esoseko gurutzea ditzen dut txaten gurutzean hemen bertan bukatuko da, handik igo eta hor hasiko da jeitxieria. Orduan, bidixuakin bukatu baino lehen hau, eskatu nahi dotxuet gauza bat, Kroiko kanaleko jendeak eskatu nahi dotxuegu txirrindularitza eta txirrindulariarekiko distantzia ustia o errespetatzia behintzat txirrindularitza, ez dala hor animatzia, ez da txirrindularitzan onduan jartzia hor, ikurriñea hor onduan jartzia, distantzia o segurtasun distantzia pizkat usteko txirrindularitza lasai juteko, eta hori ez dala ezer, hori erraz zin aldogura danok, eta azkenik bebai, natura bebai, ondo konserbatzia ez, ondo mantentzia paraje politxonek, orduan patata poltsa bat jaten mozua, poltsia utzikoan sartzia ez dala ezebet, eta orduan pizkat zaintzia ingurunia, eta holan danok disfrute balko dugula kristenoko etapa batez. Horrika pasako jaku eguerdixan erritxik, eta ordu batzuk, ordu pare bat berandu hau, hemen degukiko bitzulia, orduan egunaz gozatu, txirrindularitzaz gozatu, orduan bukatzeko, jaitxieria nik uste gehixenok ezagutuko duzuela, baina jaitxieran bideo bat jarriko etxueko. Ez dala beste munduko dozer gauza, baina ikusiko duzue hor zelako kurbak eta duzen. Eta bukatzeko, jakin apiriak 13an ingo dutela seguramente etapan jarraipen berezi bat edo, baina horretaz joango gara informatzen gure sare sozialetan, hemen behian dituzuela betiko penguan. Orduan beste bideo batera arte eta ikusiko gara apiriak 13an hemen Karakaten. Agur! I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. I do what I can. I'm just a man. I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me.